Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Kriskitin, kraskitin, arrosa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txakur guztiak ez dira berdinak, batzu txikiak, besteak handiak, denek dakite ondo zaunka egiten. Kalera nahi badute azkar irten, Ameriketan, wof, wof, wof! Italian, bau, bau, bau! Txina handian, wan, wan, wan! Eta Euskal Herrian, zaunk, zaunk, zaunk! Txakur guztiak ez dira berdinak. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Kriskitin, kraskitin, arrosa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txakur guztiak ez dira berdinak, batzu txikiak, besteak handiak, denek dakite ondo zaunka egiten. Kalera nahi badute azkar irten, Ameriketan, wof, wof, wof! Italian, bau, bau, bau! Txina handian, wan, wan, wan! Eta Euskal Herrian, zaunk, zaunk, zaunk! Txakur guztiak ez dira berdinak. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Kriskitin, kraskitin, arrosa eta krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi beri. Zaunk, zaunk, zaunk! Bai, ala bai! Akabo! Denok ikasi beharko duzu elekzioa. Egurka bada ere. Ea, entzun arretaz. Lehenengo lekzioa errepasatuko dugu eta. Oiokatu denak direkin. Gora kakusai! Gora kakusai!
kusina, bere Andre gaitzekina. Ampara urak, atxaldeon! Zerko zaudetean guain? Seguro? Ufa, ze jende mordoa, ene. Haizu eta, duda bat sortu zait. Ia neska edo mutiko gehiote dauden. Gauza bat egingo dugu, bai? Nik bat bita hiru esaten dudanean neska guztiek kikiriki esan marko duzue. Ulertu duzue? Seguro? Ederki ba, Bat bita hiru! Ederki, eta orain mutilek nik esaten dudanean kokoroko esan marko duzue, bai? Eta lotxari gabe noski, bat, bi eta hiru? Ederki aizue baino antzerako xamarre, berriro saiatuko gara, ian eske kikiriki, bat, bi eta hiru? Eta mutilek kokoroko? Aizue, ez dakit nik mutileto neska gehiote daben, baina gauza garbi dago ez. Zue guztiek birika puntu-puntuan dituzuela. Seguru! Zu odoloste baten antzera. Barkatu nagusi, momentuko bero aldia izan da, badakizu. Aizu baino, nur utzizu makinari uniformea, Aizu, soineko hori ez da ez ikastartean ibiltzeko osoa proposa, Inbidiotua, zer, guapo nago ez da? Guapo, aizu asko jota, guapa. Nere andoaingo lagunek kante jondoko zaio batera gonbidatu naute, eta horregatik jantzi naiz, dotore. Baina, flamenkoa entzutera zoazte, bello. Bai horixe, kategoriako zaio batera, kante jondoa. Ia ba? Pepillo astondoa jaun agurgarria. Atsegin handiz, gonbidatu nahi zaitu gaur arratsaldean egingo dugun taekwondo erakustaldira. Sinakuta Andoaingo taekwondo elkartea. Pepillo, hemen taekwondo jartzen du eta ez kante jondo. Nola? Taekwondo? Guatxiguaia! Taekwondoa arte borroka bada, Pepillo. Eta soineko antologiko horrekin zaila duzu ganorazko zehoz egitea. Kimonoa jantzi behar duzu. Kakazarra! Gonbidapena gaizki irakurri dut orduan. Hala, irudi bai. Ireki hau mesedez, Pepillo. Ireki. Pillo, horrela atzera berriro konfundituko. Eta festa gogoarekin etorri zaren ez, ze iruditzen zaizu, zozketa martxoso egiten badugu. Bai, hobe izango dugu lehen baino lehen lanean hasi. Bestela nire amamak flautista barregarri txuronekin ikusten banau, etxetik ostiko kabotako nau. Zaila iruditzen zait piura horrekin, etxean sartzen ere utzeko zaitu ni pentsatzea. Aizu, ez alda inoiz aldatuko. Bueno, prest aldaude gure Andoaingo lagunak. Bira, lagunok, zozketarekin hasiko gara. Lehenik eta behin talde gorriarekin. Ia ban hor dugun talde gorrian. Ia. Hemen txelenengo lehiakidea. Zein dugu? Iker Ikintza! Etor dadila bereala! Ia Iker nuntza den? Hemen txeator Iker! Haupa Iker, korrika! Animo Iker, esprinean! Oida! Haupa Iker! Zer triste altzaude? Ez da, jolasteko animoso? Bai, ederki bai. Ia bat talde gorrian zein dugun? Ia ba... Bigarren lehiakidea, Unai López!
Aupa, Unai! Etorri eskar! Tira, atxaldeon, Unai? Ondo. Atxaldeon, ondo? Bai. Bai, ederki bat talde gorria osatu dugu, beraz. Eta orain talde urdineko partaideak ezagutuko ditugu. Ele, hemen da lehenengoa. Iñaki Ima Dragana. Arratsaldeon, majo. Norbait alda hor? Norbait aldagoen? Bai? Bueno, badirudi baiet. Bueno, ongi etorri, Eta talde urdineko bigarren partaidea ezagutuko dugu orain. Ea, hementze. Pablo Ortega Ramos. Arratsaldeon. Tok, balda norbait. Bai. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ondo, ona hemen talde urdineko gure lagun isilak. Eta talde gorriko beste gure lagunak. Hori da, lagun mutil gaurkoan ere. Eta zer iruditzen zaizue gaurkoan, beroketarik egiteko Sevillan dantzatzen baditugu. Ikatzaren bila joango gara eta bere ala itzuliko gara finalerdi antolatzera. Gero arte laguna. Raga, guazen. Xapaburua, metalsforoa gorrizago. Kaixo, daltzen jauna. Arratsaldeon adizkideak! Bai, semaforoa gorri dago, beraz, lege honez, badakit, itxaron egin beharko dudala. Pasatzen garenia, metasforo ondoti, mirrik barre egiten du txirrizpiorekin. Tunantea, torrantea. Ziri ederra sartu didak, Nondik atera dut semaforo ziztrin hori? Andoain gudaltzainek utzi zidatek, polita da, Oso polita. Eta melontzioen kontura barre egiteko, esina proposagoa. Aize txikito, nien nauk melontzio, Bai, txirri, melontzio xamarra ez. Eta txiribiton, melontzio erabatekoa. Aha. Stop, potolon! Semaforoa gorria dago! Eta metasforo gorri dagoenean, potoloak ezin dira pasa, hor konpon potxolon!
dator notizia, Txiribiton dagola aspertzen hasia. Baina, zer egin diok nire metasforoko txadoari, Txiribiton, pasatu egin naiz, motel, pasatu egin naiz. Eta orain, zera, andoen gudatzeinek, zera, kalabozora emango getiztek. Kantuan, irekin kantuan, ni pentsat. Ni kantuan lagunekin egiten diat bakarrik. Tira, mirri, Txiribiton laguna diagu, aspaldikoa. Eta bai, badakit batzutan asto xamarra dela. Baina bihotz honekoa duk Txiribiton. Eta gainera, mirri, Txiribiton, azkenean munduko gauzari garrantzitsuna zer da, lagunen itzala, ez da? Horretarako kategoriako tipua duk Txiribiton, Horren potolo eta xabala denez, eguzkia dagoenean, izugarrizko itzala ematen dik. Lagunen itzala, etxaien itzala, baita ez ezagunen itzalare. Eskuak lotu eta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak uxatu. Bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Xoriontxua adiskide baduena, benetan beratxa baita. Zantzazu landare txiki baten antzera, loratuko da uda berrian. Eskuak lotu eta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak uxatu. Bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Eskuak lotu eta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak uxatu. Bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Beti gurekin lagunen itzala.
eman dizkigu Pepitok, eta orain ja berotuta dazkagu gure eskumuturrak eta besoak. Baina, gure lehiakideak dira punteria zorrotza demostratu beharko dutenak. Lehenengoak Iker Ikintza izena du, ez da Iker? Bai. Bai, aizu Iker. Galdera bat, jatea zer da gehien gustatzen zaizuna? Arroza. Arroza, tomateakin? Bai. Eta gauza bat, oporretara joateko Paris asko gustatzen zaizula esan didazu. Zergatik? Zer dago Parisen gustatzen zaizuna? Disney. Zer? Disney. Euro Disney. Euro Disney, hoi da. Tira, ba, ongi dago. Gure bigarren lehiakideak Unai Lopez izena du, ezta? Bai. Unai, ze pelikula da zuri gustokora? Miki. Miki! Eta izu gauza bat, txoritxo batek esan dit, ondartzara jutea asko gustatzen zaizula, baino ez traje bainoa luzitzeko, ezta? Zertako, zeiten dez ondartzan? Kastilloko ardinak. Kastilloak, Jesus, tira, ondartza zalea, ba, momentuz, animo biei eta txaloa behaientzako. Ozondo eta hona hemen gure talde urdineko lagunak. Majo, nola duzu izena? Iñaki. Iñaki eta zer gehiago? Imaz. Imaz, ozondo. Zenbat urte dituzu, Majo? Lau. Lau. Eta zenbat ikazpuzketa zartuko? Lau. Lau, primeran. Eta ezagutu dezagun talde urdineko bigarren partaidea, nork zara? Izena? Pablo Ortega. Pablo Ortega, ondo. Zenbat urte, Pablo? Bost. Bost. Eta ikazpuzketa? Behatzi. Beati, primeran, artista kuadrilla izue! Txalo handi bat! Eta orain, gaur Pelipez, Bilbato magikoarekin deituko dugu! Ator Pelipez! Iepa ba, ia guazen gure lekuetara lagunok. Torri, Unai eta Iker, torri mehatzera. Ikerrekin hasiko gara, bai Iker, nahi duzu? Ba begira, hemen duzu lekua, ikusten duzu ezta, borobil honetan. Eta hasi nahi duzunean, haupa Iker! Iepa! Animo Iker, ia bat! Bat, primeran! Bi, osongi! Iru! Bikain! Lau! Haupa Iker! Bo! Haupa Iker, animo! Sei! Sartu zazkenean! Zazpi! Jesus, hau da martxau! Zortzi! Nere! Ia ba, bederatzi! Ia ba, ama! Eta... Amaika! Jesus, Iker, etorri emera! Lehenengo apoiatu duzu, baina gero dana jarraian sartu dituzu, Amaika guztira eta orain Unairen txanda da. Beraz, Unai, hartu zure lekua eta animo! Hemendikan, hori da. Pelota jaso eta jarraitu lasai. Bat, osoki! Bi, primeran! Haupa Unai, iepa! Animo! Animo Unai! Ia ba! Ui, lasaitu, Ui, animo Unai! Iru, eba! Ieba logarrengoa! Ui, ia! Animo Unai! Iepa! Ui! Lasai Unai! Lau! Ikusten! Ederki! Primeran Unai, osongi! Tira ba, lau sartu ditu Unaiek eta talde gorria bukatu duenez, eseri zaitez eta deskantzatu bankuan, eta orain talde urdinaren txanda da lagunak. Iñaki eta Pabloren txanda! Tira ba, hartu Iñaki zure lekua, eta hasi nahi duzunean, haupa Iñaki! Iepa! Animo Iñaki, ia ba! Ui! Animo Iñaki! Bat! Primeran! Ia ba interroi! Iepa! Ia punteria zarretzen! Bi! Osongi! Iru! Bi benzaritza Iñaki! Ui! Ia! Lau! Primeran! Ui! Ia ba! Ui! Ia! Ui! Animo Iñaki! Osongi Iñaki, osongi! Iñaki bost hartu ditu eta orain Pabloren txanda da. Beraz, Pablo, nahi duzunean, hasi? Haupa, Pablo! Ai! Ui! Ba, sartu da! Bi! Animo, Pablo! Iru! Ogo, bizarra! Ia ba! Opa! Lau! Osongi! Ia ba! Bost! Bikain! Opa, Pablo! Animo! Sei! Ia ba! Zazpi! Osongi, zoitza! Zortzi! Hau da martxa! Ia ba, Pablo! Boitikan! Ui! Bederatzi! Osongi, Pablo! Osongi! Tira ba! Bederatzi eta guazen danak aurrera! Finalerdia bukatu data! Etorri danak aurrera! Pablo! Ia ba! Gure lekuak hartuko ditugu, txukun jarriko gara hemen. Eta lagunok finalerdia horrela geratu da. Ikerrek talde gorrian 11 sartu ditu eta Unairek berriz, lau beraz guztira 15 puntu dira txala baientzako ederkin dut eta,
Eta bigarren finalerdian ikusi duzue Iñaki 5 ikatpuzketa sartu ditu eta Pablok berriz 9, guztira 14. Beraz talde gorria finalera pasatuko da zorion adiei, Ara, gure oparia! Baina talde urdineko lagunek, 5 dotore hauek eramango dituzte opari, eta zuen txalo ikaragarri hau! Ederki ba, izue finalerdia ondoren andoa indarren kaspa duzuela, konturatu naiz, orain finalerako ikatze jagoren bilagoaz. Gero arte, agur lagunok! Agur! Aizue, mondongilo kuadrilla, ikusi alduzue Rosita Andereño? Seguru ez duzuela gure Andereño kutxuna ikusi? Diopi! Akabo mantxalak orduan. Arribedertzi, sayonala, hogeuak, amaitu da, eskola! Geldi hor alfer profesionalak. Andereño Rositak argi utzi du bere mezua. Gaur eskola dago. Eta Andereño Rositak gaur eskola dagoela esan badu, gaur eskola dago eta kitio. Gezurra! Beraz, ez duke saldu, ez da? Ez duke saldu? Beraz, jolasean egingo dia gu. Eta puntxua! Nork esan du jolasteko gogoa duela? Mirri izan da Andereño kutxuna! Salatari kontakatilua, beraz. Zigortuko dugu! Beraz ez dago eskubidenik, errekor guztiak hautsi dituzu, oraindik ez dugu eskolasi eta dagoeneko zigortuta. Argi bide mirrepitxi, gaurko eskola historikoa izango daka! Wow! Historia eskola izango dugu gaur, ze interesgarria den eskola hori. Erromatarren imperioa, erdiaroa, erromatarrak, Napoleon... Erromatarrak, Napoleon, erdiaroan, bla, bla, bla. Sarsi jakintxuak ez zaizkit gustatzen, baina tripandi potoloak ere ez. Hau da marka, hor kategoriako 3 txotxolo eta hemen pentsalari bakarra. Ni nau. Andereño Rosita, Bai, atrebentzia ez bada, zergatik ez ditugu gaur pupitreak eta kuadernoak ekarri? gaur inguruneari buruzko eskola izango dugulako eta traste horiek ez ditugu ezertarako behar. Bai, buena, bai! Inguru giro ikasgaia. Nola ondatu natura eta gure ingurua. Lehen araua. Zakarrontzi guztiak apurtu. Bigarren araua. Kaka eta zaborra izkina guztietan zabaldu. Hirugarren araua. Oiukatu denok ahotso zenaz. Gora kakusai eta gora kakusina bere andregaia zikina. Barkatu, Andereño, baina nik ez dut ikasgai hau ulertu oso arraroa da. Ixa! Harri belauniko, zigortuta zaude! Eta orain, tximinoa eta gorilaren txanda. Hartu iskinetan daude bizaku horiek, eta ustu geltokian zehar, barruan dagoen zikinkeria guztia. Ar!
Pena, sí. Aizuen, Andereño Rosita honi, bibotea eta trikornioa besterik ez zaio falta, sargento txuskeroa izateko, Zirenean, Aizue, Andereño honek usain txarra du, ezta? Zer? Kakusina? Kakusain gaiztuaren Andregain zikina? Zerbait asmatu beharko dut. Mirri, Txiribiton, atzean dagoen mandanga hori ez da Andereño Rosita, kakusina da. Eta zerbait asmazazuen ni oso vigilatuan agota, tira, azkar. Txiribiton, ekintzain beharko diagu, al kompas. Noiz hasiko gara dena barriatzen, senyorita? nahi duzuenean. Ederki ba! Zaborra negatzen duen! Hori bat zaborra, emaiotzen zaborra lagunak! Tokaka, maraka, karabaka! Tira! Orain bai, bukatu duk eskola, iupi! Eta tximaluze honek ipurdia bero-beroa darama. Kantatu, bai, Txiribiton. Ospatzeko kantatu egingo dugu. Adibidez. Dun, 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 gora la krin-krun! Behin batez joan nintzen montera. Behin batez joan nintzen montera. Han ikusi nuen Montezen mendia. La krin-krun, feri marirena, la krin-krun, ferirun. Ega zebilela agertu zen pajaro. Ega zebilela agertu zen pajaro. Eta ulertu nuen pajaro txoria. La krin-krun, feri marirena, la krin-krun, ferirun. Ura zen gozoa, txoriaren trinoa. Ura zen gozoa, txoriaren trinoa. Laister jakin nuen trino zen txioa. La krin-krun, feri marirena, la krin-krun, ferirun. Txioark bazuen ederra melodia. Txioark bazuen ederra melodia. Konturatu nintzen melodia doinua. La krin-krun, feri marirena, la krin-krun, ferirun. Loak hartu ninduen, egon nintzen dromido. Loak hartu ninduen, egon nintzen dromido. Ametsegin nuen dromido zen lotan. La krin-krun, feri marirena, la krin-krun, ferirun. Esnatzerakoan txori desaparecido. Esnatzerakoan txori desaparecido. Desaparecido zen desagertua. La krin-krun, feri marirena, la krin-krun, ferirun. Monteko pajaro, txio eta doinua. Ni dromido utzita, desaparezitua. Izan zaiteztela ondo bedeinkatuak. La krin-krun, feri marirena, la krin-krun, ferirun.
urduri daude tentsioa nagusi delako, Hori esan di behintzat gure lehenengo finalistak. Iker Ikintza izena du berak, Xabi Alonso da bere idoloa. Arroza tomatearekin jatea pila gustatzen zaio eta gustora biltzen da Parisko Euro Disneyens. Zorte hon Iker eta zuen txaloak mesedez. Primeran eta aramen gure bigarren finalista, Unai López Andoa Indarra, 6 urte ditu eta matematikak izugarri guztoko ditu. Heldua denean zu hiltzale izan nahi du eta makarroiak oso guztoko. Aizue, eta bai bere lehen guzuri ole eta baina eta gurtu nahi ditu. Ole, txalo bero ba! Eta bakarrik gure izar handia falta da. Felipe, mi arma! Ara, Felipe, hasi da gerturatzen, ia gure lekuak hartuko ditugu ba. Eta Iker, zure txanda da, beraz, hemen duzu lekua, trasteak kendu ditzagun, eta hasi nahi duzunean, aupa Iker! Aupa Iker! Ba, animo, osongi, iepa, animo Iker, bi, erki, iru, aupa Iker, lau, primeran, Jesus moten, sei, osongi, zazpi, ene, ia ba, zortzi, bederatzi, osondo Iker, amar, eta, iepa, amar, dia Iker finalerdian baino gertxiago, baina nala ere, amar ongi dago, Orain Unairen txanda da, beraz, Unai, animo! zure lekua, hortxe duzu, hemen txerdian, eta hasi nahi duzunean, aupa Unai, Aupa! iepa, ui, animo Unai, lasai, bat, primeran, ui, animo Unai, ui, ia bat, bi, osongi, iru, bikain, animo Unai, iepa, ia, bost, osongi, sei, primeran, ia bat, zazpi, ederki, Unai, zazpi guztira, guazen aurrea lagunok, finala bukatu data. Ia bat zer gertatu da finalean. Ikerrek 10 sartu ditu, txaloa beretzako. Eta Unaik berriz, zazpi, beraz, Iker da gure txapeldun handia. Zorion abiei, oparia mesedez. Hemen txitu. Ara, ekarri raketa, Unaik opari erraketa maravilloso eramango dutera, eta zuen txalo aztezin hau. Eta Ikerrek bizikleta zoragarri hau, zorionak Iker. Tira, finalerdia bukatu da, Felipe asetu dugu, baina Felipe martxan jarri behar dugu, eta nik ez dut uniformea jarriko, makinari uniformea beraz, bebito, guazen, alde benidan eta guazen traje hori aldatzea. Guazen ba! Agur, agur! Kaixo, arratsaldeon guzti hori. Hemen gatozkizue potxin eta patxin artistak. Baino gaur, guk sorte ona izan dugu, ez dugu ezera hundirik egin behar, Gaur artista gonbidatu bat ekarri dizuegu, eta gure artista da Martintxo Igela, txalo bero bat, gure Martintxo Igelaren Osongi eskerrik asko. Beno, eta Martintxo asko bidaiatzen du munduan zehar, eta zirko desberdinetatik ekarriko digu, begira, erakustaldi eder bat egingo digu. Martintxorentzako da. Martintxo, hemen txepiniko dugu, Igel jatorrau, horrelaxe. Eta, ai ba, hori altu dago, patxin? Altu. Beno, Martintxo, erne Martintxo. Eta guk lagundu egingo diogu. Nola, erredoblearen soinu atera behar dugu denok. Deno batera, 1, 2, 3 eta 4, Ozenago, badoa Martintxo, erne Martintxo, hortxe, ama! Zer gertatu da? Aiba, Martintxo, nun zaude? Zer gertatu da? Gure errua barkatu Martintxo. Nahi gabe. Berriro egingo dugu Martintxo, berriro, Ai gaixoa. Beno, Martintxo, bizitza arriskuan dago, Patxin, erne, erredoble hori denok. 1, 2, 3 eta 4. Badoa gure Martintxo. Aiba, Martintxo! Aiba! Eta Martintxo!
Eskerrik asko, Martintxo. Arnaza berotu zaio, Atxeden pixkatxo bat emateko hemen txutziko dugu, Beno, eta bien bitartean. Bigarren montaia erakutsiko dizuegu, begira. Patxinek ekarriko du, Persiatik ekarri dugun alfombra. Eskerrik asko, Patxin. Begira, apain. Hop, beno. Eta laguntzaile bat, behar dugu, nor dagoen? Laguntzaile bat, hemen daukagu. Txalo gero bat gure lagun, zeizen du, Jokin entzat. Beno, Jokin, begira, oso erresa. Begiratu jendeari, horrelaxe. Orain eseri. Ta orain etzan, horrela. Gaur lan asko egin gabe, afaria irabazita, Jokin. Beno, eta begira, Jokin. Hemen ipiniko dugun tramankulu hau. Begira, Jokin. Lasai zaude, arnazik hartzen du Jokinek. Beno, hori da Martintxok erabiltzen duena, nik ezagik zertarako. Eta orain begiratu gure Martintxok, ea zer dakarren. Patxin? Ara! Hau da tramankulu hau. Ai, ba, Jokin, ongi zaude. Arnazik hartzen du Jokinek? Bai, ongi da. Beno. Ea, Martintxo prest dauka. Abe, hori da biadura hartzen duena, Ea, Martintxo prest. Ara! Berriro. Oso bolita. Inne, nun eroziote du, Andoainen bote da olako autorik. Beno, gerrikoa, ziur egon dadin. Ea, bueltatxo bat emango dugu. Ea, zer moduzko. Muturra, nola altxatzen dituen aurreko bigurpillak, Beno, Jokin, urduri xamar? Ez dago urduri ez, lasai. Beno, prest dago, gure Martintxo, ea ipintzen den, eta zuek denok lehen bezalaxe erredoblearen soinua egin behar dugu, 1, 2, 3, eta erredoble hori! Alba, eso! Jokin, ondo? Bihotza, dardarka. Beno, Patxin, erredoblea, beno batera! Badoa! Gure Jokin, artista Jokin, begiratu, gora. Txalo beno bat, Jokin entzat. Eskerrik asko. Eta bigarren txalo hau, Martintxo eta Patxin entzat. Eskerrik asko. Mutxiko bat eginean nago. Gustatu altzaiztu, Txirri, izugarria, zoragarria, antologikoa. Unkituta geratu gaitu, Txirri. Benetan? Bai. Hain izan da, ederra. Chorizo mobile, salchicho immobile, txiri, musugorri, tonto lapiko. Aizue, zue biok noiz arreio ikasiko duzue, artisten lana errespetatzen. Artista? Bai. Nik ez diet artistarik ikusten, hemen, plasta pirindoloa, eta ora gutan potola besterik ez diet ikusten, Tira, zaudete geldik, mesedez. Eta jakin ezazue, gaur bertan, Italiako enpresari garrantzitsu batek, deitu didala telefonoz,
eta opera kantari baten bila dabil kontratu bat egin nahian. Baina Txiribito, nola izango aizi kantaria? Tira, mutua aiz. Eta gainera, enpresari honek emakume bat nahi du, emakume kantari bat kontratatu nahi du. Bestela, ni neroni kontratatuko ninduen, honezkero. Aixak, Txiri. Zer? Ba, hola, ondo begiratuta, Txiribiton, peluka hori jantzita, eta kapa jantziko balu, horpelaz, Montserrat Caballaren antzekoa izango guke, izen artistikoa eta dena, bururatu zaidak. Txiribitona, paparroti! Aizue, egundoko trikimailua asmatu diagu, bai noski! Arazo basago, Ze? baboli honek, estarria makaldu da xauak aspalditik. Hori ez da problema, Mirri! Txiribitonek haua zabaldu eta plantak egingo ditu, eta ni neu kantatuko dut, ispilu horren atzean izkotatuta. Kitxo? Bai, Bai. Zuek bilok ekinean, Eta nik zer egingo dut, ba? Puskerra bota? Txiribiton, izugarrizko ideia izan duk, ideia borobila. Ide triparen antzekoa, Paristik natorren artista bat naiz ni, sartaian ijotzen de... Tira, Mirri! Agoixili, belarriak apurtuko dizigu bestela eta. fastidiarse! Badakit zelan egingo duan, Mirri. Begira, ni ispiluaren atzean egongo naizen ez da deus ikusiko ez dudanez, ik seinale emango dira noiz hasteko. Mai gainean, kolpea joaz. Kantuan esteko, kolpe bat. Hori da. Bai. Eta isiltzeko? Isiltzeko, bi kolpe. Arki. Ados, tira ba. Ara nor etorri Al Capone! La donna è mobile, qua più maldata, muta da Isiltzeko, cento, isiltzeko. sempre No. amabile, leggi a troviso. Silenzio, ragazzo. Loca mia, suelta la signorina Cirri. Ni naiz signorino Txirri, Ni signorino Mirri naiz, Signorino Txirri hortxe dago ispilu atzean. Baina burutik egin alago. Baina, ez aiz konturatzen. Signore hori, Chiappucci signorea da, hori da italiar enpresaria. Eta nola esan da ezaken inspilu atzen dago lesaio nik alde egin dudala mendikan. Oa lasai, Ni gobernatuko diat, Mixe Txapuxer hori, Eta badituan. Basake. Azteko kolpe bat. Basake. Garbi. Azteko kolpe bat. Gelditzeko bi kolpe. Ole. Ospa. Michelangelo bendito. E tu, signorino Cirri hori inon aurkitzen. Ez duzu aurkitzen, Zuretzat asko sobeto, Aspargarri mortala baita. Ai, Michelangelo, hau da fundamentu eskaxa. Aizu, Txapuxero jauna, oraindik ere emaz mukumezko kantari baten bila alxabiltza? Certo. Diva eder bat aurkitu behar dut. Nirekin Milanoko La Scala opera famatura eramateko. Aizu, txertorik ez du nik nahi, Txertorik eta indixorik ez. Baina nahi baduzu,
bere ala aurkeztuko dizut, Euskal Herriko kantaririk ederrena, handiena eta batez ere potoloena. Zuekin guztioki, Txiribibine! La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero, sempre un'amabile leggiadro viso. Se, harrigarria sta, Bravo, bravissimo, spettacolare, signorina Txiribibine. Sentitzen dut Mister Espagetini, baina Txiribibinekin tratuak izateko kontu zibil beharko duzu, aurrez nirekin tratu beharko duzu. Ni baina bere managerra, ulertzen? Agurtu nahi nuen, besterik ez. Magnífica Madonna. Ea zer iruditzen zaizuen kontratua. Pizza Mastroianni. La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero, sempre una... Oh, donna divina! Txiribibine honek zerutik jaitsitako aingerua ematen du! Aizue, makarro jau Txiribibinekin gustatzen hasita dago, Aizu, espagetino, atrebentzia espada, eta gure Txiribibine signorinak zenbat kobratuko luke Italian saio bakoitzeko? Molto, molto! €1.000.000 kantatzen duen bakoitzean! €1.000.000? Ai, se pasada! La donna è mobile, qual piuma al vento, muta d'accento e di pensiero. La donna è mobile. Ma che cosa fai? Porca miseria! Estafa assoluta! Esta es Macumea, esta es signorina Txiribibine! Mira, harto beru hau, ez da emakumea, ez Mister Txiribiton da. Eta ez dakik kantatzen, mutua da, hor konpon Jose Ramon. Finito! Mea culpa! Errua nirea da! Zuen tamainako txoriburuekin asteagatik! Aizu, eta ez gaituzu italiara eramango gobiok? Santa Maria Purissima! Ni, zuekin ez noa, ez da, ondoaineko piazza nagusira ere! Pena, Txibiton, pizzari gabe geratu dituk eta espagitiri gabe. Definitibo! Emakumeak ez du, eta gizonezko kantari jator bat kontratatuko dut. Caruso edo Pavarotiren ondorengo zuzena.
non arrazio zara zu, ministro. Io sono signorino Cirri, Chiappucci jauna. Cirri kantuaga bestigoitia, tenorea, zure esanetara. Forza Italia, alla bolognese, baina zu genio hutsa zara, zu artista maravilloso. Ba begira, Chiappucci jauna, nahi baduzu, zurekin joango naiz Italiara, Milanora, eta bertan ziur nago kontratu borobila sinatuko dugula. Contrato primoroso, borobila! La donna è mobile, qual più al vento, muta d'accento e di pensiero, sempre una mobile, leggiadro viso, il pianto irriso e menzognero. La donna è mobile. Pena, txibiton. Hau konpota izan duke, konpota! Baina gure Italiara joango baituk. Horixe, hi gladiadore, eta ni gondolero, guaxemak Italira. Hau para uno! Gaizue galdera bat, ongi pasatu alduzue. Gusta, ontzeate atxalde pasa? Bai, haizu bagu ere ederki egon gara, Baina orain, beste herri batera joateko ordua heldu da, eta horretarako gure makinista prestuak Felipe martxan jarri behar du. Banoa, nagusi, banoa! Baina, Pepillo, makinari uniformeari nazkartu aldiozu. Andoaingo lagunek gonbidapen berezi bat egin didate. Zeuk ere irakurri duzu. Egia da, nintzen gogoratzen, taekwondo erakustaldi batera gonbidatuta zaude egia da. Hori da, eta hemen nago. Pixka bat entrenatu eta aditu bihurtu naiz. Taekwondoak ez dauka sekreturik niretzat. Aizu, Pepillo, Sevillana trajarekin baino txuroso gozade, Hala ere oraindikan babalore planta izaten jarraitzen duzu, Nagusi, antzinako ezpata honekin, 20 kiloko meloi hau gurina bailitzan moztuko dut. Erditik? Erditik, nire eskumuturaren kolpe magikoari esker. Hori nire begiekin ikusi behar dut, Eta ikusiko duzu. Pepillo, atza triskantza! Kaka zaharra! Ezpata zaharra hauek ez dute zertarako balio. Bostaxola, nire eskuaren kolpe zitalarekin moztuko dut meloia. Baina hori karatea da, eta ez taekwondoa. Bostaxola, nik borroka arte guztiak menderatzen ditut. Nire eskua! Baina, Pepillo, mesedez, ospitalean bukatuko dugu. Melo izikina, hau ez da horrela geratuko. Baina, Pepillo, aiene! Aizu, martxa honetan taekwondo elkartekoek, orezko hartaburu izendatuko zaituzte, Tira, deitu behingoz Feliperi buru hautsi baino lehen. Biba Andoain! Biba Pepillo! Biba Felipe! Eta viva la Pepa! Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Peion buruzo jandata eltsoek, eltzen diote amametik jandari jantzitxan.
txiri, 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 jo. Atezainaren semeak eskaileretan txiza, alabakak egiten du deitzen da Maria Luisa. Pello buru soila data etxoek heltzen diote ama betik janda bilantzitxanoa. Arlote tiri, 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 jo. Atezainaren semeak eskaileretan txiza, alabakak egiten du deitzen da Maria Luisa.